Proiektu honen harrera gizartean ona izan da, azken baten azaltzen dozunean, edo gurasoei, bai irakasleei, eta baita umei eureri bebai azaltzen dakienean proiektua, eta udaleko estamentu ezberdinei, badanok jarrera positiboa erakusten deurie. Baina egia da bebai, proiektu honek atzean eskutatzen deuena askotan azalaraztea oso gatza dela, ez? Proiektua guretzako estrategikoa da, ez jendea posik eukiteko, sino que guretzako politika egiteko era beste, edo politika egiteko erari beste bizino bat emoten dauelako, ez? Guretzako garrantzitsua da, gaur egunean ezagutzen dugun politika egiteko era hau, irauli egiten dauelako. Hau da, hankaz gora jartzen dugu instituzioa. Segaitik orain arte, danok oso komodo bizi izan garelako, helduekin berba egiten, helduekin proiektuak aurrera ateratzen, baina umeak oso hizkuntza ezberdina hitz egiten deuri. Ordan guretzako importantea zen, horregaitik, ez, politika egiteko beste era bat islatzen duelako.